Tantak, uraren euskal agentziaren podcast ofiziala. Ura, uraren euskal agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Helburu bikoitz batekin sortu zuen urak ur ibilbideen gida. Alde batetik, ura protagonista duten Euskadiko gune berezienetako batzuk ezagutarazteko. Eta bestetik, euskaldun guztiok gure zein etorkizuneko belaunaldien gozamenerako gorde beharreko gure natura eta ur ondare aberats baina ahularen inguruan sentsibilizatzeko. Ibilbide guztietan festa bihurtzen da uraren jarioa zentzumenentzat, opari begientzat, belarrientzat, pituitarioentzat, papilentzat, dermisarentzat. Sentsazio pila bat deskubritzeko ibilbideak dira. Urjauzi bateko urak erortzean edo ibilguko harrien artetik pasatzean egiten duen zalapartatik, ibaiertzeko basoetako berdeen paleta maigaberaino. Lagunduko diguzu? Uraren euskal agentziaren Tantak podcastak ur bideskak aurkezten dizkizu. Ezagutu, murgildu eta gozatu Euskadiko ibai ibilbideetan. Ur bideskak, murgildu uretan eta natura bizian. Helburu bikoitz batekin sortu zuen urak ur ibilbideen gida. Alde batetik, ura protagonista duten Euskadiko gune berezienetako batzuk ezagutarazteko. Eta bestetik, euskaldun guztiok gure zein etorkizuneko belaunaldien gozamenerako gorde beharreko gure natura eta ur ondare aberats baina ahularen inguruan sentsibilizatzeko. Ibilbide guztietan festa bihurtzen da uraren jarioa zentzumenentzat, opari begientzat, belarrientzat, pituitarioentzat, papilentzat, dermisarentzat. Sentsazio pila bat deskubritzeko ibilbideak dira. Urjauzi bateko urak erortzean edo ibilguko harrien artetik pasatzean egiten duen zalapartatik, ibaiertzeko basoetako berdeen paleta maigaberaino. Lagunduko diguzu? Ur bidesken lehen etapa Guardiako aintziretan barrena egingo dugu, Arabako Errioxan. Baina ura gidari izango dugun bidaia iniziatiko horriekin aurretik, gomendio bat. Zaindu ingurunea eta zaindu zeure burua. Bertako ekosistemen oreka eta arau naturalak errespetatzea da bertako flora eta faunarentzako prebentzio neurririk onena, baina baita zuretzat eta zure txangokideentzat ere. Espazio hori, Euskadiko aintzira inguru berezienetako bat da. Mundu mailako garrantzia duten ezeguneen Ramsar zerrendan eta Natura 2000 sare ekologiko europarraren barruan dago, eta biotopo babestu gisa izendatuta. Urmaelak, urteko edozein sasoitan bizita daitezkeen arren, udaberrian eta udazkenean egitea gomendatzen dizugu. Hegaztien eta bereziki anatidoen kopuru handiagoagatik. Prau de la Paula aintzirako zuhaitzak erabiltzen dituzten zozo saldoen ikuskizun akrobatikoak ikuskizun ederra eskaintzen du. Prau de la Paula aintziraren ondoko zelaitik hasiko dugu gure ibilbidea. Aisialdirako gune bat eta aintzirari buruzko informazio panel bat ditu aintzirak. Panelaren ezkerraldean, aintzira inguratzen duen areazko eta legarrezko pasealeku bat aurkituko duzu. 700 metroko paseoaren ondoren, hegaztiak ikusteko lehen puntu bat aurkituko duzu eskuinean. Behatokiaren babesean eta urteko sasoiaren arabera, basaateen, kopeta zuri arrunten edo murgil handien bikoteen hegaldien lekuko izango zara, pasean, umatze garaian edo negualdian dauden kontuan hartuta. Bideari berriro ekinda, bizitako estenak oraindik erretinan ditugula, Talaiako begiratokira eramango zaituen kartel batekin egingo duzu topo, ezkerrean. Ikuskizun natural batekin eta ezegunearen eta haren ingurunearen ikuspegi panoramiko honenekin. Zure oinetan, aintzira biotopoa eta atzean Kantabria Toloño mendilerroko mendigunea. Eskualdea iparraldeko haize hotzetatik babesten duena. Arabako Errioxa ardoaren sorleku bihurtu duen Mediterraneoko mikroklima privilegiatua sortuz.
Estampa bukoliko horretaz gozatu ondoren, begiratokitik jaitsi eta lurrezko bidezidorrariekin, berriro, bidegurutze batera iritsi arte. Hartu ezkerreko bidea eta 300 metro aurrerago asfaltatutako pista txiki batera iritsiko zara. Berriro ezkerrera hartu, eta 200 metroko ibilaldi eroso baten ondoren, eskuinerantz jo behar duzu familia bakarreko etxeen urbanizazio txiki bat igarotzeko. A124 errepidea zeharkatu eta asfaltatutako pista hartu 700 metroan bide banatze bateraino. Han, jarraitu eskuineko pistatik gure ibilbideko beste mugarri bateraino, Karrabalsekako aintziraraino. Haren alboetako batetik inguratzeak bertan bizi diren espezie eta forma bizietako bat sentiaraziko dizu. 700 metroko ibilaldi hipnotikoaren ondoren, bide banatze berriaren ezkerreko pista hartuko duzu, ilargiko paisaiaren itxura duen Muskoko aintzira lehortua ezkerretara utziz. Partzela bideari jarraituz, asfaltozko pista batekin egingo duzu topo. Puntu horretan, eskuineko lurrezko pista hartu behar duzu. Bidezidorraren 3. mugarria inguratu ahal izateko bidezidorra da, Karra-Logroñoko aintzira. Horren ertzetan, gazitasunera egokitutako belar espezieak eta ehiak daude, lezkadi populazio trinkoekin batera. Habitat ezin hobea da ornogabe eta hegazti limikoloentzat, migrazioetan atseden hartzeko leku gisa. Hartu denbora eta gozatu oasi natural horretaz. A124 errepidea hartu aurretik eta handik, abia puntura eramango zaituen itzulbideari jarraitu. Uraren uragentzia.euskadi.eus weborriko urbideska katalean aurkituko duzu ibilbide horretaz gozatzeko behar duzun informazio guztia. Kokalekuak, sarbideak eta bizitetarako gomendatutako garaiak, ingurugiro aldetik duen garrantzia, ibilbidea egiteko behar den denbora, balizamendua eta ibilbidearen deskribapen zehatza, eta ibilbidearen mugarri nagusien irudi eder eta argigarriak. Euskal hidronimia, kulturaren eta uraren arteko lotura, Euskadiko urondarea, uretako pertsonaiak, topikoak, hori guztia eta askoz ere gehiago, uraren Tantak podcastaren hurrengo ataletan. Jarrai ezaguzu, uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean.